oigu hemen bidean galdua. Bueno, apa. Ongi etorri Loixak podcastera. Gu, bueno, hori, txalo. Que menos. Guk ez gobitzen ez da bimedin. Bueno, ongi etorri podcastera. Gu, Loixak gara, izenien, ez garelako originalak besta izenak jarterako orduan. Eta, bueno, gu gara txabaltatik datorren. Bueno, txabaltako talde Transmari Biboioa. Eta, etorri gara ona, espazio hau pixkat konkistatzea. Gure, pixkat mamarratxo pixkatxo batekin. Eta, helburua da, gauza ezberdinei buruz perbaitxea, baina, gauruko saioa, dedikauko gure taldea aurkeztera, zuek esautu gaitxuzu, ezagutzeko geu. Eta, azteko, ondo litzateke gure izenak esatia. Eta, ni Eidernaz. Maider. Ni Jonander. Maider. Eta, printzipioz dauko bidea etorteko hilamin. Eta, a ber. Txeko, a ber. Orduen, biziztak emoten duzu. Orduen, azaldu dutena, ez? Gara talde Transmari Biboioa, gara esmistua. Eta, ez dakit, oindala urte bete sortu giltzen, oindala urte bete erabaki genuen izena eta pixkat ofizela izetia, orduen, zorionak Loixak. Zorionak. Konfetixa falta jaku, azten jaku, baina bueno. Horrengo baterako ekarreko. Lan ez du garbitxu bier. Hori da. Bai, enzigureta indo. Eta, ez dakit. Bai, probate Eiderrek esan dauenetik tiraka, batzu beratuko zitien, horrekin, ez? Transmari Biboio sujetu. Supercalifragilisticoespialidoso. Bai, hasieran kosta bitxen da, baina danakin alda, Hori, dala sujetu Transmari Biboioa guria. Ez da, Euskal Herri mailan, herri batzutan, hiriburuetan inkluso, eta Euskal Herritik kanpora badabile sujetu hau geroz eta gehiago entzuten, orduen, gure gauen hau gure ganatu, eta gu eroso ikusten garen sujetu honetan, erabaki gauen gure taldea bertan mugirutia. Orduan, jende asko galdetuko dauelako, segatik ez LGTBI taldea eta segatik Transmari Biboio, estaria bien. Beste atal baterako itziko hori. Baina, apura desgloseteagatik hitza ez, trans, marika, bisexualak eta boiera. Orduen, pixu asko hartu da behin die azken urtietan, baina, pentsa igual beste ataltxo baten espiketia ondo, nahi daukien hortasun politikoa ez, eta igual, gehiago lusatu gehinken atal bat izan aldala. Eta gero ez mixtua bai urten da, ez, jente asko bai galdetuko dauelako segatik ez mixtua, segatik ez jente anitzago batekin, guk ikusten dugu gaur garkoz behintzet, biharrezkoa dela, talde ez mixtuan antolatzia, azkenien gure zapalkuntza, gure borrokia guria dalako. Azkenen bakoitzak modu baten bizi dau, bere realitatea eta hola, baina ez du ikusten momentuz sujetu zapaltzaile hori gure taldean lekua daukonik. Horrek ez da nahi esan, aliantza batzuk sortu berdienik, edo bestelako ekintzetarako edo zingo danik kontau jende horrekin. De hecho, ditugun ekintza asko irekisak izeten die, baina sukaldeko lana edo gure hausnarketak eta gure zapalkuntza horrek eta bizipenak eta elkar banatzeko eta gure borrokia itxeko, ikusten du, gure taldia ez mixtua izen behar dela. Horregatik askotan, gure karteletan eta faten da asterisko batekin, ez mixtua edo mixtua izango da. Orduan, deialdixak edo... Ero berrira begira betxin ditugula eskaintza mixtua danok pixkate ikasteko ikuspuntu eta bizitza ezberdinetatik eta danondako diela guk itxen ditugun ekintza eta edozein tailer, hitzaldi, edo dantza tailer laizte ikusitza itxia. Spoiler. Eta nala edozeinek gure dauela gurekin kontakta edo zer gauza aurrera. Of course. Inklusibuek gare eta danondako auko batik zabalik. Majísimez. Oso pertsona hona. Hori da, etxaruteko moruko. Eta gero aipatzea dago, lehen esan dago hori, izenak jarri dauela, euki dauela, bete dauela bere lehenengo urte betetzia. Eta gure bebai aipatu, pixkat esan naixa, segatik garen Loixak ez. Igual izena, lehenengo gara berbetan ez, jarri genula izen hau, baina bebai gure bilakatzeko
igual kolektiboai atxikitu izen jakon negatibotasun hori, igual zikintasun hori edo, bueno, loixak, ez dakita ipatu duten, baina berez gure dago esan zikina edo. Orduan, gure izen dugu kolektiboai atxikitu izen jakon hori estereotipo negatibo horreik, eta gure ein, eta aldarrikatu gure izen moruen. Orduan, gero, ja, esortu ginen ikustu zuen ez logo maravilloso hori. Eta jazta, gero koloriak behar abarakin nuen, ez dakit, hauxe, teoria koloristika pixka botateko, erabili ginen koloriak izan ziren horrek, oza, larua morea eta berdea bebai da, eta die berez pozoian akordeko monokromatikoa eta gaiztotasunan akorde kromatikoa. Kuriosidadez, Disneyko pelikuletan kolore horrek errabetzen die gaizki gientako. Orduen, hori da gure irudixa, edo. Hori da. Eta, bueno, esan bezala urtebeteko rekorridua dauko izenak, komilartien, baina honen atzien badau, ez, lan bat. Izena sortu aurretik, guia izaeria gindu jezen poliki-poliki sortzen, bueno, ez dakita ipatu duen, baina loixak gazte mugimendutik sortu dan talde bat izen da. Eta, bueno, hasiera baten, gazten mugimenduan firma peien faten ginen gure aldixak zabaltzen ekainako 28-rako, Andra Maixetarako gure proposamenak kaleratzen dituen kontzertutarako, pankartendako eta holan. Baina, bueno, jasigitzen jende berdin antolatzen egun horrein bueltan, eta, ikustengoa motivazioa geukela, gogo bat, eta interes ezberdinak danok elkartzeko, eta purtsu bat norabide bat finkatzeko, eta, gure jarduna apur bat formalizetako zela baitz. Orduan, ja, denboratxo baten ostien, urteitxo batzuk, de hecho. Ja, erabaki gauen, kafe baten bueltan, izen batzuk pentsau, eta sare sozialak, hori koloria, letratipua, hori, eta horrela begirakoak, sortzeko. Gero geratzako eskerrak emutiago jenai txoko emutiagatik. Azkenien hitza emunduzkue, mikrofonuek boteri emuten dau, aukeri dauko gure gauzak eta kolektibuen biharrak podcast baten jentiei emuteko, eta hori garrantzitsua da. Afari mamarratxo no ginen komentan da, ikusten gon beharra olako zeo zer edo mugindu pixkate hitz egitea queer inguru eta herriko joan eitatik, ze gaina atxabalta moduko herrixetan eta bebai eskoitza, mogatza bebai, arrasaten bebai, bai dagoela irudi edo erreferente falta. Bai, orduan, batez be eskerrak goienako langilei pasentziagatik. Egisa esan. Osea, horrengorako espera probate hobeto itxia. Baina, bueno, lehenengo izan da, eta remitido. Lehenengo da, primera toma de contacto. Fango gara hobetzen. Bai, horretik, pixkat hori. Bai, ze igual gaur gaz, en plan, pixkat holan, no rollo itxitxo, baina, bueno, zalatzen fango gara. Poliki. Vale, gai ezberdinak. Bueno, fango gara podcastan zier gai desberdinak talantzen, karriko itxugu hainbat gonbidatu, bate gonbidatu moruen etortia gure bada, ero zehose kontetia gure bada, ero bere esperientzia ero, idatzi, eta beste batzu guk idatzi gutzeu, bakitzu esintzuk sari, eretzai. Hori da, osea. Dauko balan listatxo bat de kontaktuena, nahiko rekurrente. Bai, gai ezberdinena eta holan, segura proba jorratu, gure interes, behar, eta, esperientzia propioen inguruan, eta, gero besan, que no tenemos ni idea, hau itxiana, eta... Jakitunenak, baina. Eta norbaitek baukitxen baue inungoz, edozin proposamen edo gai bate daukola holan ez dakixela zelan, adibidez, eskuntzak bai itxen dagoelako hortan eragina ez. Osa, zelako eskuntza sexuala jasotzen dagoen, eta ze erreferente eta daukebon gaur-gaurkoz, adibidez, nera bezaruan. Zer gauza lantzak bitxen dauzuela, guzaiatu geike gure esperientzetik, zehose azaltzen. Bai, eta ez badala hemen kaleratzeko besta, akuela Instagram bat, atxabaltako loixak, eta dozen bizipen gauza urosonaik inerrixen edo, ongitorixak izango diela, bertan idazten. Hori da. Eta, podcast relativamente motak izango dira, estela izango men ordu betekoak. Igual bai, baina, mugitamar minutura eltze bagare, posik ja. Ideia berez ez da hori. Hori da. Ikusiko. Hori da. Laburra eta esplosiboa. Hori. Bueno, a ber,
gabezemen berbetan, en plana, bai, sortu gitzela oindala desente, baina ofizialki sortu gitzela oindala orte bete edo, baina, bueno, ez du ipatu, zer da nindoena, ez? Igual hori be, bombo pixka temutia ondo, oza. Oindala urte bete hasi ginen ja izaera autonomua batekin, eta bertatik bai hasi ginen San Migueletan pintxada autodrag eta makillaje txokuakin batera San Miguelak dala zehozen nahiko kulturala eta Euskal Herri xane zerritxak superbinarioa, ez da zer. Baina izan exitazo bat. Drag Miguelak, ez? Drag Miguelak. De hecho, brutala, jentia kalibre brillituekin. Jarregan makillaje txokua eta jentia bukatu zauela bekain berdiekin. Bai, eta horren ostan gerokia guala gure pintxada tematikoa. Hori da. Izan labe bai, increíble. Hori be oso guai jartzen dugu gainera. Letxe zarrien gainera. Hori geratzeko etorri da. Eta oso guai ze jartzen dugu musikia be da nahiko anitza, nire ustez. Orduen osa, eske guai. San Miguelak éxito. Hori da. Ez da izango azkena, desde luego. Gainera, nahiko arrela horrekin. Bai, kritika honak. Eta gupen nahiko disfrutan dugu egoxo esan da. Osa, guretako belekua izeten dala olako eskusakin. Hori da. Bai. Gero Andra Maixetan urtez urtein ditugu irudite gixak eta lema, pankarta, pegatinak edo lan. Exitazo bai. Bai. Larrei. Bai. Jende asko natentzina lortu dugu. Bai, eta ez da izango lehenengo eta azkeneko aldixa, así que... Ez, ze hori, guk atraten ditugun pegatak eta pankartak, die oso patxak. Hori da. Bai, eta hori dako belburu moduen, ez? Bai, topetan duen apurua behi da, jendiak pare bat buelta emutia ez atraten ditugun lemei, igual ez geratzea bakarrik esaten da mesa liburuan asalakin, apura pentsetia, esagatik jartzen duen, zeo esagatik jartzen du. Gu beza parkuntza batetik gatoz, eta ez duena nahi da, Eta hori, gure asmoa ez da gora gure borroka, ze azkenen guk eltzia gure duen jende horrein, ez da eretzen bezu horrekin edo ez da irakurtzen bez. Bai, bat ez beha, pinkwashing kriston lan egin daurelako alderdi eskuindarrek eta kapitalistek azkeneko urtietan eta gaur egun gora LGTBI borroka ja geratzen dago oso asalien eta gukuro pixkat errora fan eta benetan egunerokotasunin eta igual bigarren plano baten geratzen desapalkuntza afirmazioak eta ideiak eta ustiak aprobate remobirutia eta oso integrauta eta oso barrenatuta dukoen jarrera batzuk aproba zalantzan jartzia eta aproba piketia bebai. Bai, eta pixkat be igual salatzia gu bizitzen ditugun egoerak interseksionalitate batetik, ez bakarrik bizitzen garela gazte, kolektiboko gazte bezala, baizik eta beste zenbait zapalkuntza bizitzen ditugula gure egunerokotasunien, eta horri belekur baten biher jako. Osa, azkenien, pertsona baten irumila zapalkuntza esan ahazten die, eta gure kasuen behala da, orduan ez dira bakarri pegata batzuk edo pankarta batzuk, oza, zemezu daukiela atzetik, aldarrikapen daukiela atzetik, eta hori gure izen dugu izlatu. Baita, lako espazio publiko baten jartzeko zerbait hausnartua izendan zerbait da. Bai. Orduan, eixa hori horrek urte galdera maizetara begira, gure gauen azalpentsa batzuk zabaldu, gerotzila zabaldu, egisa esan ez goen biarrezkoa ikusi, así que aurten be zehozein gau. Baina hori, zuek be, konturatzeko, zehen bat lan eta zen bat pentsamendu eta zen gogo dauen irudi baten atzi. Bai, eta gero berri txiki batetik gatozela, gero hasi gare hemen, gure inguru dana binarioa, dana da heteronorman oso normatibo, Bai. Handekan jentia ikostaike jako normalitate urtetie eta orokorrien, mutil batek ez daudantzan itxen, mutil batek ez daudantzan itxen, armaixuen dauen jentie, zela urtengo da, tranquil. Dana dau, eraikitxe norman barruen. Genero rola dauzen hainin. Errotu. Emakume eta gizonak hain banatute. Bai, zabize berbetan eta dabil, okurritzen alan, atalpila batetarako ideia. Total, dibene petza digu. Bai, que guai. Bai. Bai, honei helduko zau aurrera. Bai. Gero ingauen de Bagoienako eskualdeko lehen afari mamarratxua.
Eta hori batu ginen bai Arrasate oinatiko jendiakin. Bergara bai, egisa da. Osa, batu getzen batien 21 pertsona edo. Eta puntualizamos Gabonetan izendako deialdi bat izen zala. Ez egun Gorrixetan, ondikan ez gare puntoltara heldu, gizarte bezala. Baina etopago gauen lekua, haindata familiar eta tradizionalan artien, uretako babesgune bezala, deialdi hori. Eta baitxa gure hartien ezautzeko, igual herrixen bai ezautze gara gure hertien, baina igual ez dugu ezautzen gure herritik kanpo, baina gure onduen bizidien pertsonen ez dakit bizipenak edo zelan bizitzen dien, zeintzu dien bez. Bai, zedanok izen dabe kolektibo zaurgarri, bizipen danak dio oso ezberdinak. Bai. Bakoitako bizipen esperientzia oso ezberdin, inguruagatik, familia edo bera modukoagatik bai. Bai, danogak iguzeintzu garen, baina ez garen inoz elkartua hortar arte. Eta oso ezberdina gare, bakoitza bere gauzekin, bere sariekin eta ekarpenekin bebai, gero elkar jarri genitxun apur bat gure aurrera begirakoak, oso ongetorri izendako deialdi bat izen zan, orduen segurutik ez dala izango azkena, orduen hemen, eskualdeko beste herrixe bebai, gonbidapena gure boso eso ikurrengo antolatu. Ongetorrixek danok. Eta bestelan gukingo berriro. Bai, sin más, berdin jako, paso goen superrondo agexo esan. Bai. Porque hori, bai izen zan zeusen ludikua, baina bai eukizamen como helburu alarkatzaio bat, eta oso guai egon zan. Eta merito puntu bat zeurrengo gunean atortxu izen zan. Osea, eta hori eskerrik asko bertaratu zitzen da noi, eta urrengo orarte, zesta hori izango azkena. Ke ba. Horten berriro. Hori. Bai. Vale. Gero atxalatako gazte mugimendutik gazte mugimendun bai emuzuzkuen txoko bat edo bai gube bilatu gaun txoko bate Andre Jainakin batera itxeko drag taller bat, deitzen zala drageatzen den herria ez da inoiz hilko. Horbe pegatinen gatara bitxuen elema horrekin Andra Maixetan. Eta horbe, super eskerrik asko Andre Jaina. Eta eskaintziagatik bere goiza horretarako. Bai. Gauzia da, Andra Maixetan talako lekutan, beti gure izen dugu aldarrekatu ekartia alako erreferente bat, kolektibuko erreferente bat, eta beti torten die burura dragkuinak. Etorre zen die, ez dakit, Albina Astardaz, Divina Komedia, Jogurina bebai. Hori Jogurina gora baitxa, eta azkenengo urtean etorre zen Andre Jaina. Eta gure izen ginun, como pixkat drag mundua ezagutu, bere eskutik, orduen inginun galdera batzuk, itxezabienak berba pixkat, nundik sortzen dan, bere drag pertsona zein dan, bere inspirazioa zergatik dan, zergatik gure izen zauen bere burua drageatu edo. Orduan, hortik tiraka, osatu genuen palkarrezketa bat ordu bete luze irauin zen zauena, eta holan, hori errealitate hori bebe ulertzeko, ulertzeko bebai, lehen esan duguena, irudi baten atzetik zer egon leiken, bebai, alako show baten atzien, zer egon leiken, eta zein dauen horren atzien, eta bebai, guai egon zan hori bez, nahiko jentean hitza etorri zan, ustot, naiz eta goizeko zehose izen, eta bebai, egitara bluze hau baten parte izen da, nahiko bebai arrera hona eukizauen, eta oso guai egon zan. Gainera gaztegun baten inzala, zentzu batekin. Bai, eta askotan drag showak klasifiketan die beste nivel baten, ez? Bai. Osa da, como kontzertuak eta gero drag showa, barkatu, baina eske dragak de kriston artistak eta sartu bierdien ikuste dute bebai poltza horretan, ulertu da bea diferentzia dela, baina jarraitzen da artista batzuk izeten. Eta guai egon ze espliketan zauen apura, bere bizitan zierre zelan fanzan apurat garatzen, gaur egun berak daukon drag figura hori, eta niken egiten bebai existiruten zienik drag clown. Esan zauen existitzen dira drag clownak, drag kinak eta drag juinetaz aparte. Draga bakarrik ez dala, igual gure esjakintasunetik edo klasifiketan gain ginula gauza danak, multzo baten, eta antzadan ez asko da. Izen zan be, guretzat naiz eta guk erdi ulertu zer dan drag bat guretzat be baliagarri izan zen alako gauzak ezagutzeko. Bai, eta ikusteko horren atzien dauen barne lan bat, ez? Igozu horra dakarrik, zure desera ikuntza eta inseguridade danekin, gaina bak esaten berak dantza itxen hasiera etzek isela, eta igozu horra gora, munduan abinen zuri begira, esperando hori. Dantza ez da gizer, hori da. Gaina, superrisa edo, inovatzaia dan momentutik espero zu jende esperado zugatik zehose izan
makillajia eta erropia, bai, berak betzek isela eta fantala hori garatzen poliki-poliki eta urte... asko erundotzen zeo izen dela, eta, segurutik ez dela izango bera bakarra hori partekatzen dagoena. Eta hori askotan aztu itxen duela bai, eta... Ero muten dagoela instrumentok ez bagoela joten ez dagoela lanik atzetik edo... Showa preparauen bida, dantza, koreografiak, makillajia, outfitak... Eta izan bizare graziosia, eta etxapalante esaten dana, eta, igual ez dugu egun hori besta. Eta da izen de zeroz basuretako jende... Gainera, gauza edo zezaren adiez, rock talde bat igual jako exigirutera inbesteko afinidadia edo haulako ez da entreten igarri xata izetia eta haulako gauza dienin berritxa izan eske ez guai zerako mierdia dan. Ja, igual bai, en plan, guai gonzap, saldu zon, como garapen hori, en plan, azte zara pixkat txikina izetetik, eta patien garatzen duzu kriston show bat, eta jendea torzu ikusten gure daulako, eta gauzak, ez dakit, guai gonzan, en plan, neri inspirazio moruen, ez dakit, en plan, como zelan hasten dan proiektu txiki batetik, ideia batetik, beraz ez ezagula bere etxien okurtxutako ideia batetik, zelan garatzen dan, alako, ez dakit, izena edo eukidan lauen figura batera, ez. Eta zelako importantia behidan, sare zenduak eukitzea, berak esaten zaben, aziran lagunen etxien, betean nik guztau jakola, baina lagunen etxien, eta nik guztatolako puntu batera heltzeko biozula hori sare bat... Kriston ausardia, eta... Bai, tio. Gora Andri jaina. Bai, honena, eskerrik asko. Ekarriko. Bai. Bidaliko zau klip hau, ataraten bau klip. Bai. Bueno, eta gero, beste kontutxo baten duena, izan da Kurtzebarri eskulana LGTBIQ+ fobiaren egune horretan, maiatzaren 17, fan ginen hori Kurtzebarrira. Bai, nerabiekin egon gitzen, nera bezarue da etapa oso komplikau bat, bulin asko dau, jenti armaixuen da gondikan, batzuk ez dakixe zer dien be, eta bintzet auki daixien alde batetik segurtasun bat, ero jakin daixien atxabaltan eta esmariboio taldiak dauz, laguntza bier badaue, ero konsultaren bat baldin badauke, ero espadei sentiruten seguru eskolan. Azkenien eskola bat ez da leku seguru bat kolektiboko jentien dako. Bai, tristemente ez. Bai, han egon ginen Maider eta Bixok atxabaldarrokin batera, ingauela egun hortan alkarlana, eta dinamika, apla dinamikoa erun gauen ez, apur bat egunan arira, LGTBI fobian aurkako egunan arira fangienta. Orduan aproba, zenbat erasoen inguruko hausdarketa behin gauen, urortzen den eraso bezala, askotan ingoan izebergan marrazki horiz, puntzia ikusten dela, askotan igual teleberri xenta urteten den erailketak, edo, ez talako erasuak, baina, gure gauen hori aprobat ikuspegi zabaltzia, eta izebergan satia undixena edala ez dana ikusten hori egunerokotasunen... Hitz batzuk, erabiltze ituzte hitz batzuk, ero egituzte gauza batzuk, ez dituztenak eraso moruen hartzen, baina erasuek di, ero mutilatei barreikie oso femeninu edalako, ero neskatei barreikie oso maskulinu edalako, olako gauzak normalizau indie, eta apur bat erakusteko ez dela, eta bai apur bat emun genitun bebai, mundu mailako datu batzuk, ze posiziotan gazen inklusibidade eta eraso kontuetan, bebai apur bat azaldu hauen aurten herrialde batzutan lege transfobuek urten diela, fobia azten da bilela mundu mailan, eta... Bai, gero emun gutzen hitza euri bebai ez, galdetzeko apur bat eben esperientzia pertsonaletatik, ikasgeletan, apur bat sentsazio zaukien eta, gizartean parte dien enean, eta hain bizitzako puntu importantian dauzen enean egun zen gauzatxuak, baina, hau ez dela Kurtzeberriko gauza bat, hau da, orokorrin lekuanetan pasatzen zer. Jakin badakigulako behin, nera biazaren enean eta ikasgeletan eta hezkuntza sistema zelako dauko buena ikusitxa, zelako beharra dauen eolako txarlak eta mutia eta pasau garelako be. Hori da, batez be hori. Eta en plan, puntualizetatiaren, ez bakarrik gainako gota sortzi hartu alitzak moruen, baizik eta alako hausak, emun biko zirela konstantemente. Bai. Dalako zerraxa jartia zure, ez dakit, igual, konpainiek eta loko hausak itxen dituztenak, en plan, dagoela superrondo arrotasun hilien jartia zure konpainian loguai, alako bandera multikolor bat, baina
baina aldarrikapena, urte danien zier garatzen da, kolektiboko pertsonak existitzen gara urtean ziar, eta ez bakarrik, ez gara erteten gure kobetatik ekainien bakarrik. Eta hau ez dauko lasetan izen lehenengo kontaktua eskalian, ikastetxietan, hau etxetik eta horri zerbait dela. Orduan, hori be importante, urten zen gauzatxoago bai. Eta gero, injo azken hilabetetan, atxabaltan LGTBI diagnostikue, nun, bi kooperatiba jarri zien kontaktuen gurekin eta gero atxabaltako norbanakoekin eta apur bat atara sauien, zeinan egoerie atxabaltan, zenbaterainoko seguru gazen, zendan pertsepzinue, sexiliue ze maiatan dauen, eta ontxe badauko ja txostena, ondorixo danekin, gauza asko ondo daz, baina beste batzuk hobetzeko atxabaltan, beraz. Ingo, 27 atzaldeko seiretan ingo kalien aurkezpena, eta hor kontauko itxuste ondorixo dana. Eta super gonbidatuta, etortera. Hau, mixtua izango da, orduen etorri. Hombre, kalien izan da. Eta divertigarri izango da, Berez diagnostikuan helburua hemen arrasatzen oindala aztebe batzuk kaleratu zabein ondorixoak eta lan orduen, komentetia batik aproa diagnostikoa esan ze urrin arrapetan dotzan jente baten dako, ez espliketako, aproa rarua geratzen dalako, ez diagnostiko bat. Asmoa da, gurekin lan indabie eierak eta zudergintzak. Eta, asmoa da txabaltako errealitate ezberdinak, errealitate izan sujetu identitate edo adin ezberdinetako jenteak inditza egitea. Ez bakarrik kolektiboko jenteakin, baizik eta igual atxabalta mailan eragin bat daukone kolektibo edo taldiekin eta dasmoa jasotia argazki bat herrixetakoa gero aurrera begira, nun gauzoin eta nora guroen heldu, bideo horri bat eukitzeko. Ikasturte osoan lanien egon garen eta egon dien proiektua izen da, orduan bastante importante izango eta honek igual markauko dauela un antes y un después, esaten dan bezala. Hor espero dau. Bai. Hor espero dau. Eta ekainako eta 8 gertu dauko, eta prestatu apurtxo bat gure programie. Egongo da merienda Transmari Biboiue. Gure izen duela txistetxo bat, zela da, boio merienda. Boio merendola. Boio merendola. Ze, ez dakit, horretara be, en plan, gerturatia gure dagoen edo zeinek. Izango da mixtua, egitarau dana. Ez dauko ez ondoko katuta, ez ze ordutan izango dan, ze egunetan, gure belako eta 7-8 egunak probestia eguna apur bat, antolatzeko. Orduan, botako bolan deialdixak gure bu. Kontzentrazio egongo da. Eta baitxa dantzata jarra. Bogeta jarra. Explika hoi der. Azalduko talan pixka gainetik. Ez que gauza da, gu juelgan beti, en plan, aurkitzen garen gure artian azten gara, boge dantza etxen ez dakit, agitzuen zer dan. Mitiko kolektiboko dantzia dela asko eskuak erabiltzean azten. Eta lurreraino bajetan, botaten lurrera. Botatia. Bajetia ez, botatia. Adivina eta adivinan pasarela. Flipas. Hori da. Orduan, pixkat horreta hortik direka, pentsau jako nizedi, deia ona izleikela, zelan dauen zumba tailerrak eta, ez dakit, justo gure herrixen nahiko tailer desente muten dira dantza estilokoak azken urtietan, orduan gure izin dugu gure erabe kartia eta gure kolektiboko dantzia be aldarrikatzea dela bogea. Bogea sortzen da Nueva Yorken, 50 margardan edo, eta sortzen da emakume transbeltzaran batek, detzen dela Kristala Beia. Eta berak gure sortzen da lehenengo boge etxia, azkenean etxiak sortzen ziren momentu horretan kolektiboko jentian dako, euren etxeetatik botatzen zituztela, eta aurkitzen zabiela euren identitatea dantzan bitxartez, ze bakarrik dantza bitxartez, baina baitxa, en plan, aldarrekatu zeuren itxura fizikoa baitxa. Ze boge bakarrik ez da
ulertzen da, dantza bakarri dela. Baina berez, beste zenbait kategoria bebai hartzen ditu baitxan, hartzen da bebai realness, dala zenbat pasetan zaren pertsona hetero baten moruen, hartzen da bebai sexairen, dala aurpegisa abertzenik daukone ez dakit rasgo politxenak, eta gero bebai boge barruen bebai da hartzen dau kontutan beste boge estilo batzuk, hartzen dau bebai boge fem, bebai beste batzuk, dala kriston mundu zabala, fangarela ezagutzen bebai tailerra sortzerako sortu eginen, eta hori gure genula ekarri atxabaltara, eta bebai piskat kontetia bakarrik ez dela dantzatxerakoen bebai jakitxea zetan zabizen, bebai nundik datorren. Eta orduen horretarako... Nik erek izanen besteko irudia zauko nik. Flipas. Eske laizter egun urte. Jaikikoak behin hartu dauela dantzataldian. Hori da. Orduen, arekin batera ingo prestatuko ben zerbait da. Hori dantzataldia dialako. Prest. Bai, eta... Bai, kuartelien ingoela. Ordan kuartela bai eskerrak lekua duteagatik. Eske en verdad dana garatzen da txien, total. Bai. Vamos. Total. Orduen, hori hartarak animatzen zaituztegu. Vale, eta gero esan bezelan 28 atzaldien bai guruin boion merendola bat. Dale lehengo aldixa hau gestinetan dauela. Osea, segurutik beste lekuren baten indala, baina, atxabaltan ez. Ordon, ez dauko oso ondo besta erabakita zeda, baina bai gure sortzelan espazio bat, albada kalien ez, ez emuteko itxitasune itxuria eta holan, eta hitz egitea kontu ezberdinena, lagun giruan, asmodoko aitortzea kolektiboko jentia ez dan, perfil bat, hitz egiteko gauza batzun ala modu gertuko baten, ez, igual esperientzia alkartruke bat, edo, aprobate egunan eriako gai batzu jorratzia. Boio batzun laguntzakin, evidentemente. Hori da. Eta gero xeiretan, maidarrek esan bezala, mobilizazioa ingu plazatik. Xeiretan hasiko dala, eta, batiko bezala mungaran bueltaren bat, herritik, eta, forma hau, mundotza hau, aurtengo ekainako eta sortzi xai. Laizter urtengoa kartela? Hori? Bai. Hasta hori be adizariei. Bai, hori da. Atxabatako loixak, Instagramian. Hori da. Momentuz hori bakarrik. Loxak atxekin. Itxiratxo hori emuteko, Andramaizetako asamblea prestatzen bagabitzela gazte mugimendutik, gure txokotxoa muten, eta asamblea desmisto dagoela protokoluan eta Andramaizi begirako protokolo hori aurrera eramateko. Hori da, alde batetik dau, egitaragua osatzeko ez, asambladak, irekixak itzen dienak, eta gero, urte batzuk asamblada ez mixtuak antolatzen, ordurate gazte feminista ikuspegi horretatik, ez? Baina, aurten gure gauen beste ikutu bat eta ikuspegi xapizka zabaltzia eta gure protokolua gixau osatzia, orduen erabaki gauen protokolo feminista izetetik transfeministara salto itxia. Orduan ikusi gauen gure kolektiboko jente batei atiak zabaltzia eta jende horrek lekua eukitxia. Orduan, horrei irekixak dienez, baina ez mixtuak dienez, apurabetiko asterizko horren barruan sujeto zapaltain eta lehen aipatu duen kontu horretatik tiraka. Horren horbe deialdi xaitzen dauz, turnuak beteteko ongetorri izango dalako jentia. Espazio seguru bat ez dalako egun batetik bestera sortzen. Naiz eta izan gure arduria espazio seguru horrek holan izeten, eta malez gaur egun bier hori dau. Orduan, antolakuntza ara deitzen dugu, eta ongetorrixak izango zariela, hori da. Eta, bestalde bebai, egongo dela Andramaizetan egitara barruen gauzatxuak, ez? Beste urtatzutan egoten... Gure kutxua beti egongo da. Hori da. Ordan enterauko zari horreina, eta jarriko gara harremanetan bai zoekin badakigula zentu zarien, así que... Hori da. Total. Vale. Berez gaurko zau... Hau kenpentzauta. Izen da dana. Bai. Apue zuek gu ezagutzeko, zuek gure gana ekarteko eta gu zuen ganaltzeko. Bai, eta, igual aipatiar, gaurkoa berezisa dela ze bakarriko lan aurkezpen orokor bat indauela, baina beste atala baterako ja ekarriko, como zeu ze... Ideia, hausnartzekoak, ez da gizte, onbidatuak... Hori, gainera gu gara hausnartzekoak. Orduan, pues en plan... Ikus entzulientzat. Hori, eta animau ikusi eta entzutera. Eta kompartiru importanti dela. Hori bai, total. Mesedez, bestera. Gure gurasoek bakarrik ikusiko dago. Bai, nahiko eta sobra.
Hori zengo zen. Vale, ba. Rengo arte.